Ni beti laino ebirat ibiltzen abez, beti, eta bizia noa ingo duen ze, aldaketa, eta gero nahi eta ez, beti, naho, gura, izurdia, balea, txorro bat, oso ikusten duten, baita, Hori den gabian soinua eziteko, bestela egin egin duen, tan. Hemen datoz. Hori izan nuen, udazkena, kriston egualdi hona, haizei batez, itxasua bare, osea, hemen baino bareago, osea, haizei markik ez, izurde pila, mularra gaina, baino, eta zion esan duten indo amarrak, eta egon ginen, ez dakit, 2 ordu izurdiakin. Eta bueltan nahi ginala, de repente, behitzeat hori, balea, balea, bere norabidean jarri nintzen, eta tapa, artengo du, begira bat non ertzen zen duen, eta taparian berri. Eta horrela, ordu eta erdi. Venga, txiki, erten berriro guretzako, arro, bai, otra vez. Toma, mira que visto, mira que visto. Lo he cogido enterito. Enterito, Guau, eskerrik asko. Este no lo ha regalado, Guau. Hombre, Guau, qué maravilla. Que no digáis que era mentira y tal, Qué maravilla.